nazioarteari begira jarriko bera. Gure eguneroko jardunean, buru belarri, enpresatan, sektoretan, herrian, sartu egiten garenok, gaurkoan, buru altxa eta gure inguruari, inguru zabalari, begira da bat eman nahi diogu. Konsiente gara, badakigu, gure eguneroko bizitzan eta gure eguneroko jardunean, kanpoan gertatzen diren gauzak zer eragin duten. Badakigu, Europan hartzen diren erabakiak, han erabakitzen diren politikak zer eragin duten gure gan, sufritu egiten ditugu eguneroko. Baina ez da Europa bakarra, Estatu Batuetan gertatzen denak gure gan ere eragin izugarria dauka. Adibide asko ditugu, baina oraindik eragina izaten jarraitzen duen finantza burbuila edo krisi finantzieroa, han hasi zen, baina iristen da. Edo eta Txinan gertatzen ari dena, gaur egun oso aktualitatezko errealitatea. Eta ez ekonomiari dagokionez bakarrekan, baita segurtasun politika edo politika militarrak zer eragin duen, zer ataska sortzen diren munduan zehar eta zer eragin duten gurean. Europari begira, gure aktualitatea, berri asko dago, Mikelek esaten zean, oso momentu interesantea edo berri asko dago. Daukagu hor, jihadismoaren kontua, mundik dator, zerraitik sortu da, zer eragin duen, zer eragin duen gurean. Daukagu errefuxiatuen krisia. Krisi humanitario, datza, agurren esanetan errekor historikoak, urtez urte errekor historikoak gainditzen ari gara desplazamentu o desplazatuen kopuruari beriratzen baldin badugu. Gure garaiko krisi humanitariorik handienetakoa bizitzen ari garen dut. Sirian bakarrik, 13,5 milioi desplazatu egon dira. Eta 4,7 milioi errefuxiatu. Errefuxiatu, herri batetik, isiletik irten direna. Europa milaka eta milaka errefuxiatu izten dira, gara milioiti gora. Oso gutxi legalizatzen dute bere situazioa, baina iristen, asko iristen dira, eta iritsi zai beste hainbat, beste hainbat ez, beste asko daude. Esaten dute milioika daudela, Europa sartzeko zai. Eta honera horrean, Europa eziak, muroak, konzertinak, alako eziak altxatzen ditu, errefuxiatu kanpoa sortzen dira, Turkiari diruntzak ordaintzen zaizkio bertan eduki dezan, eduki ditan errefugiatuak, ez du onera iristerik nahi, ez ditu integratu nahi, ez die sarrera edo laguntza minimoa eman nahi. Guztionek, Europar Batasunaren proiektuaren zurroak edo lotxak agerian duzten ditu. Ikusten ari gara, egun ez egun, Danimarkan, Dinamarkan, Alemanian, edo Pasturian hartzen ari diren neurri lotxagarriak. Errefuxiatu hauek, dirua, bitxiak konfiskatu, seinalatu, baita Erresuma Batuan ere, muturreko eskumako alderdi eta jarrera xenofoboen azkunde egiten ari gara. Schengen espazio maite hori, famatu hori, arriskoan dago, bertan bera ustear daude, eta Grezia Schengenetik bihartzeko mehatxua egiten dute ezin duduelako errefuxiatuak bere bertan. Bere fronteretan konten dugu. Britania handia begiratzen dugu eta Cameron ere egoeraren probetxu ateratzen ari da, edo probetxu atera nahian dabil Brexitaren mehatxuarekin zela nahi du. Bere herrialdera iristen diren langileen eskubidea murriztu nahi ditu. Hori da negoziatzen ari den, gauza garrantzitzen ekarriko da. Eta, bueno, eta hau inguru zehatzuntak. Textu inguru honetan, TTIPa badakizue Europa eta Ameriketako Estatu Batuen arteko merkataritza eta inbertsio hitzarmena negoziatzen ari dira. Europa Batasuna eta Estatu Batuetako autoritate komertzia. Denok ezagutzen dugu TTIPa zerren ezagutu alden neurrian. Sekretua negoziatzen den lehenian ez dugulako dara ezagutzen. Baina ezagutu alden neurrian ezagutzen dugu zanen dugu itzegin dugu TTIPari buruz, badakigu. Nortzuk dauden TTIParen negoziazioa hori batzean, transnazionak eta lobby ekonomiko handia. Badakien zer egururekin ari dira negoziatzen, beraien etekina handitzeko egururarekin, beraien zoderea, boterea handitzeko egururarekin, eta beraz badakitu guretzat zer arrisku dituen ikun honek. Demokraziaren ikuspuntutik, langile garen ikuspuntutik, pertsona garen ikuspuntutik, gure osasuna, gure egitadura, erabiltzen ditugun zerbitzu publikoak, guzti hori arriskuan dagoelako.
gure eskubideak banaka-banaka konkistatzen joan garen eskubide guztiak arriskuan daude. Eta ingurumena ere, planeta gabur azken dinak, itzalmena horrela baldin badoa, aldaketa klimatikoan ere eragina izan dugu eta ondorioz planeta osoaren etorkizunean. Beraz, gai guzti hauek badute elkarrekin harreman erlazio handia. Dano dago interrelazionatua bizi garen mundu globalizatu honetan. Mundu puntan gertatzen da, punta baten gertatzen den gauz batek eragina du mundua lebesteko. Eta gai guzti hauek eta hitz egiteko gaur goizean hiru luxuzko gonbidatu ditugu. Nik hirurak aurkeztu ditut, eta nire ondoan nik bakarrik dago beste biak egiteko dira, bat iritsita dago, baina bueno, nik joan hiruren aurkezpen bat egingo dizuet, eta gero berriro sartuko ditugu. Bueno, Mikel Aramendi, hasiko da, gurekin, Mikel Aramendi filologo eta kazetaria da, ITA aldizkariaren handidan arduraduna izan dakoa, Euskadi Irratiko eta Herri Irratiko tertulietan parte hartzen du, eta Gara eta Berria egunkarietako kolaboratzailea da. Nazioartean, amigua. Duela urte batzuk izan genuen gure artean, horako zure saio batean, nazioartean inegira da horokor bat botatzeko egin genuen saio batean, oso gustora gelitu ginen, berak esan duen asko ikasen genuen, oso interesante egin ditu zitzaigun, eta gaur eguruari esan genuen errepikatu behar da esperientziura, eta hona hemen, gaur berriko gure artean dauka. Eta, bueno, bakarrik esan duen, gero, txetx Etxeberri izango duguna, aurkeztuko dut gero, orain izena bakarrik esango ditugu, eta gero Txetx Etxeberri hitz egingo dugu bizi, mugimendua eta alternatibaren esperientzikaz, aldaketa klimatikoaren eta justizia sozialaren kontrako aldeko mugimendua. Eta hori Txetx izango da bigarrengo partean, atzenera egingo dugu eta gero Adorazion Guaman izango dugu. Eta Adorazionek, bueno, aurkeztuko dut gero, baina Adorazion Guamanek tetipen duan egingo du bere esposizioa. Adorazion, Valentziko Unibertsitateko lan zuzenbideko irakaslea da, egingo dugu gero aurkezpen zagalagoko bat, baina berarekin dukatuko dugu gaurko goiza eta gero konklusio batzuk egingo ditugu. Nik Mikeleri hitza eman aurretik ohartxo batzuk eman behar dizkizuet. Hasteko, forma da, Hasteko, wifia sartzeko hor dituzue sarea zein den, erabiltzaia Bizkaia aretoa eta pasahitzaile lokakoa zein den, Febrero 2016. Gero, Twitterren erabiltzeko hashtaga, nazioartera begira, gora saltzen da bezala, eta egitarauari eta dukenez, gora saltzen da egitarauan. Mikelekin hasten gara, gero tartitxo bat izango dugu, galdera eztabaida txiki bat egiteko, gero alternatibaren prozesua Txetxekin amaiketan hasiko dugu, Txetx bukatzen denean, Txetxek bukatzen duenean atxedena izango dugu, eta gero bigarren atalean Txetxen inguruan Adorazioak eta nire apunte batzuk egingo ditut, eta gero ja elkarrizketak edo eztabaida pixkatu egiteko tartea izango dugu, eta ondorioak xabiantzak egingo dituenak. Beraz, besterik gabe, Mikelei pasatzen diot, eta hasta la próxima.